Zizurko hiru eskola publikoak, bueno, ba, jantoki zerbitzu, kalitatezko jantoki zerbitzu bat eskatzeko gure seme alabentzako. Ba, bueno, egia da, familiek banaka egin ditugula hezkuntza departamentuari eskakizunak eta kexak, eta haiek erantzun digute komunikado orokor batekin. Orduan, ba, bueno, guzte dugu horrela ez dela zerbitzua hobetzen, eta bueno, pues eskatzen duguna da kalitatezko zerbitzua gure seme alabentzako. Egia da, bueno, ba, Jimeno aurten jantokien kontratuen dirua jeitsi duela, eta orduan ulertzen dugu pues, kontratuen dirua jeistean kalitatea ere jeisten dela. Ez? Orduan, bueno, pues nahi duguna da, pues hori, kalitatezko janaria, besterik ez. Bueno, batez ere, janari gutxi eskaintzen da, ume batzuk errepikatu nahi dute platerak eta ezin dute, ez lehendabizikoa, ez bigarrena, ez da postrea ere. Janaria egoera txarrean ailegatu da jantokietara, noski jantokiko zerbitzariak eta zaintzaileak ez dute eskaini, baina gure seme alabak behin baino gehiagotan gelditu dira bazkaldu gabe. Badakigu enpresak aldaketak egiten ari dituela, baina gu ez dugu lertzen daramaguia ia bi hilabeteko, oza, eskola kurtsoa hasi zen duela bi hilabete, eta ez dugu lertzen nola enpresa, aramar bezalako enpresa handi batek olako akatsak pues egiten dituen, ez? Eta ez dagoelako bakarrik Nafarroan, badakigu Andaluzian eta Aragoian ere dagoela jantoki publikoetan, eskolako jantoki publikoetan, eta beraien zerbitzua oso txarra da. Osea, prentxan irakurtzen baldin baduzue, ikusiko duzue, pues bueno, pues oso prentxa txarra duela, eta bueno, pues ezke badakigu ez dela kalitatezko enpresa bat.